Hamaikak puntu-puntuan futbola horrela da mundu guztiarekin eta nik ez dut Sergio babestuko eta ez babestuko. Hitz hauek esan zituen Jokin Aperribai Realeko presidenteak asteazkenean akziodunen batzarraren ostean egindako prentsaurrekoan horrekin nik uste jakitera eman zuela naiz eta zuzenean ez zuen esan Gironaren aurkako norgehiagoka hori oso garrantzitsua izango zela Sergio Franciscorentzat bere etorkizunari begira eta halaxe izan zen Realak bat eta bi galdu zuen eta atzo igandez Realak jakitera eman zuen Sergio Francisco ez duela Realeko lehen taldeko entrenatzaile izaten jarraituko ezta Josu Ribas bigarren entrenatzaileak ere. Atzo eman zuten jakitera, larun batean Sansek Koruñan jokatu zuen, Deportiboren aurka, eta ondorioz bertako entrenatzaile diren Jonan Sotegi eta Agirretxe izango direnez bihar Eldenseren aurka kopako norgehiagokako entrenatzaileak, noski logikoki atzo igande goizean eman zuen jakitera klubak Sergio Francisco ez duela jarraituko. Bala asko saiestu ditu Irungo entrenatzaileak, lehenengo bala Mallorcaren aurka saiestu zuen, hor irabazten ez bazuen etorkizun beltza izango zuen, bat eta gutxi irabazi zuen, bigon zuen beste bala bat, eta denbora luzez galtzen joan eta gero, azkenerako Carlos Solerrek 89. minutuan sartutako gol baten ondorioz berriro ere postua salbatu zuen. Beste bala bat esango nuke jokatu zuela, hau behar bada etzen hain garbia izan, baina Atletiken aurkako norgehiagoka hori mugarri izan zen, eta azken bala Gironaren aurka izan zuen, eta horrek bai buruan zuzenean eman zion, eta ondorioz jada ez da aurrerantzean Realeko entrenatzaile izango. Beno, Imanol Alguazien ordez, iritsi zen Sergio Francisco, jada maiatzetik oraindik ere denboraldia joko antzela eta oraindik ere Imanol Alguazil Realeko entrenatzaile zela orduan hasi zen lanean Sergio Francisco, aurtengo denboraldiari begira, Erik Bretos kirol zuzendari berriarekin batera, eta beno, ez zuten teklarekin eman, ez dute eman, Sergio Francisco kanpora joan da, Erik Bretos ere arrazoi guztiarekin, noski kritika ugari jasotzen ari da, eta Realaren egoera ez da bat ere xamurra, une honetan, 15. postuan da, 16 punturekin, jaitsiera postuak, pentsa, puntu bakar batera ditu. Puntu bakar batera. Eta ez da jaitsiera postuak puntu bakar batera edukitzea bakarrik. Baizik eta ze joko erakusten ari den astez aste. Gironaren aurkako bigarren zatia, analisian esan genuen, tamalgarria izan zen, horrela lehen mailan ez dago inondik inora lehiatzerik, eta nekez lehiatuko duzu Reala jokatu zuen bezala juvenietan ere. Benetan, ez zuen azalpenik. Talde oso planoa, erabat atzean sartuta, bigarren golaren bila joateko inolako intentziorik gabe, eta benetan, Realak eman zuen irudia, tamalgarria izan zen, horrelaxe deskribatu gara daukagu. Eta, beno, gainera apur bat Sergio Franciscoren ibilbide labur honetan, azkenerako 7 hilabete izan da Realeko entrenatzaile hori ere esan behar da, nahiz eta
taldea zuzentzen eta bost izan diren. Baina egin dizkioten fitxaketek ez diote lagundu, minartutako jokalari ugari izan ditu azken jardunaldi hauetan, zenbait jokalari erabat gurutzea ipini die, Luka Susitxi esate baterako. Eta, erakutsi du, behar bada etzela bere unea. Etzela bere unea, ez da erraza, askotan entrenatzaile batentzat lehen mailan lehenengo esperientzia hori edukitzea, gora ezagun, Realak ere bai baititu, horrelako beste hainbat, esate baterako Yago Arrasate, Montainerren 3. entrenatzaile izatetik, Realeko lehen entrenatzaile izatera igaro zen, lehen denboraldi horretan txapeldunen ligan jokatu zuen taldeak, eta Europarako aurre kanporaketetara sailkatu zen, naiz eta Krasnodarrek kanporan utzi zuen jada abuztuan, eta aldiz, denboraldi horretan 10. jardunaldian, Malagaren aurka anoetan utxeta bat galdu ostean, Yago Arrasatek ez zuen karguan jarraitu, bere ordez David Moyes jauna etorri zen, Maria Kristinan eta makina bat bufete eta izango zituen ark, eta baita familiak ere ark ere zuen funtzionatu, baina Yago Arrasaterena apur bat mugarri ipinita edo ez, lehen esperientzia hori izan da, gerora ikusi dugu, zenolako entrenatzaile puskaen Yagoa, eta Sergiok ere gauzak demostratu ditu, taldeari, partida batzuetan eta une batzuetan zukua ateratzeko gai izan da, baina askoz ere jarraikortasun handiagoa behar da lehen mailan, eta hori ez du izan, inondik inora ere. Orain, etorkizunari begira zer behar bada, prestigio gehien duen entrenatzailea, orain entzuten ari garenen artean edo, hemen badakizue zenbat espekulazio dauden, keragarria, esate baterako, Sergio Francisco, Imanolek etzuela jarraituko esan, eta handik 2 egunetara edo uste dut, iragarri zuela Realak, baina aurreko egunean eta urrengo goizean eta sekulako entrenatzaile festa dantza egon zenbait kazetariren partetik, eta oraingoan ere halaxe izaten ari da, orain gainera, naiz eta Agirretxek eta Ansotegik Eldenseren eta Levanteren ligako norgehiagokak zuzenduko dituzten, gerora kanpoko entrenatzaile bat etorriko dela dirudi, Donostia aldera, momentuz prestigio handiena duena entzuten dena Thiago Mota izan da, baina badirudi oso zaila izango dela sasoi batean Juventusen aritutako entrenatzailea fitxatzea, badirudi ez duela nahi, talde bat denboraldi erdian hartu, bestea Marco Rose da, ibilbide oparoa duen entrenatzailea, baina honek badirudi hau gehiei eskatzen duela. Gero Xavier García Pimienta, Sevillan eta Las Palmasen ditu honek, lehen mailan esperientziak, eta ez esperientzia oso onak egia esan, eta bestea eta une honetan indar gehien hartu duena, Pellegrino Materazzo, estatu batuarra, Italiarre hiztuna, eta Hoffenheimen aritutakoa, hori da momentuz indar gehien hartu duen entrenatzailea. Baina ikusiko dugu zer gertatzen den, entrenatzaileen dantza hauxe da, behar bada urrengo egunetan Realak jakinaraziko du Ansotegik eta Agirretxek 2 urterako kontratua sinatuko dutela, hemen futbolean gaur egun oso zaila da gauzak jakitea, are zailago Realean, naiz eta kazetari batzuek euren informazioak badituzten askori ez diete funtzionatzen euren iturrien zerak, batzuetan grifoa ere itxi egiten zaie eta uri gabe geratzen dira batzuk,
Beraz, ikusiko dugu, hurrengo egunetan zer gertatzen den, nik esango nuke Gabonen ostean aurkeztuko dutela beste entrenatzailea, gehiago esango dut hurrengo entrenatzailea 2026an ezagutuko dugu, beraz, nire ustez behintzat, beraz, ikusiko dugu ea zer gertatzen den, eta, une honetan Erreala testu inguru berri batean da, hau ez genuen ikusten, orain 7 urtetik, hain zuzen ere 2018 urteko Santo Tomas egunean galdu eta hurrengo egunean Realak Asier Garitano Bergarako entrenatzailea kaleratu zuenetik, geroztik Imanol izan da, eta Imanol ez zuten sekula denboraldi erdian kanporatu, eta beraz, orain Realak beste berriro ere 7 urteren ostean testu inguru hau biziko du, jokalari askorentzat berria, denboraldi erdi entrenatzailea aldatzea, eta ikusiko dugu, nik uste taldeak hobetuko duela, dramatismo handia ikusten dut, aurten salbatzea da helburua, aztu Europak eta abar, aurten salbatzea da, eta nik uste Realak egoera honi entrenatzaile berri batekin buelta emango diola, eta ea ze joko ikusten dugun hurrengo asteetan. Sergio Francisco beraz, ez du Realean jarraituko.